Balantzunen aitak errotik fededuna izanagaitik, semearen beharra zeukan hartzaingorako. Egoera ikusiz agian jainkoak baino gehiago. Halatan, bere talentu guztiekin, mutikoa ardiekin, kantuan bezain bat trebatu zen. Bigarren gerla denboran, Alemanian gatibu egon zen. Gune librean bazebilen okupazio armadarako buruzagiekin aitak akort eta part egiten zuela, premian gaznak, ogi zakuak eta oilasko panposak Fritz anitzei oparituz. Balantzunek aitaren tratuez ezen neoiz ezer jakin, eta estalag laugarren be hartan nola, ala erresistente fama erdietzi zuen liberazio biharamunean. Etzuten segur balantzunen etxean mendekuz biloak mosteko emazterik, eta aita aspaldian kaskopelatua zen. Zena zela, estalagean, presuner lagunak herri minez antu abestiekin loriaturik usten zituen Joanesek. Hainbat non pribazioak ondoko aterpea ertzietatik zetozen haragi erre usainak eta zaindarien bortizkeriak ahanztea lortzen zuten. Etxegorri bikarioak etzuen balantzun gogotik galdua atik. Eskualzaleen biltzarreko baskarietara gonbidatu zuelako aldi oroz gerla bukatzerakoan.